Kaixo, Raquel Pascual naiz, Tolosaldea eskolako informatikako irakaslea. Hirugarren bidalketa honetan, ebidenziatu egingo dugu erabilitako eduki digitalen irisgarritasuna eta ikaskuntza pertsonalizazioa. Bideo honetan aztertuko dugu nola lortzen dugun ikasleen inklusioa, personalizazioa eta parte hartze aktiboa areagotzea. Ikasle bakoitzaren gaitasun mailari egokituako ikaskuntza jarduerak eskaintzea daukagu teknologia digitalei esker. Bidalketa honetan, Discoveryko markuko 5. esparrua lantzen dugu ikasleak ahalduntzea eta 2 jardueren bitartez egingo dugu azalpen hau. Alde batetik hasiko gea 5A atazarekin, eduki digitalen irisgarritasuna. Nun ikusiko dugu ataza hau bi soporte digital desberdinetan, oinarrizko eduki baten eta sakontze eduki batean. Oinarrizko edukia irisgarriagoa izateko audio txertatu dut aurkezpenean. Idatzitako testua entzuteko eta informazioa hori beraz modu errazago batean barneratzeko aukera emanez. Aurkezpenaren soporte digitala hemen aldego ikusi. Nun diapositiba bakoitzean aurkituko dugu ikono hau. Ikono hau sakatuzkeo entzuten da hemen idatzita dagoena. Hori dago diapositiba guztietan. Soporte digital hau ikasgelan dago eskuragarri, beraz irakurri edota entzun ahal dute bai ikastetxean eta bai ikastetxetik kanpo, eta nahi duten bezain beste. PowerPointekin eginda dagoenez, eskolan inprimitza ere badaukate, nahiago baldin badute irakurri. Sakontze edukia irisgarria izateko letra mota arial eta tamaina 12-14 erabili dugu. Paragrafoa justifikatu gabe daude eta hortaz aparte dokumentu honetan oso testu gutxi agertzen da. Testu bakoitza irudi batekin gutxienez esleituta eta kolorea eta kontrastea ere gehitu egin dugu. Dugu esteka sakatu eta ikusiko. Ikusten da bezala, letra tipoa da arial eta oso letra egokia, erraza ulertzeko. Kontraste eta kolorea jarri egin dugu, nabarmentzeko zeintzuk dira tituluak eta testu bakoitzarekin lotuta irudi bat dago. Hau horrela mantendu egiten da diapositiba guztietan. Eta honekin bukatzen dugu A ataza. Orain ikusiko dugu B ataza. Ataza honetan eskatzen zaigu aztarnaren bitartez erritmo desberdinak identifikatzea. Orduan, hau lortzeko eta aztarnaren azterketa egin ahal izateko Moodleen txostenak atala daukagu. Non hemen informazio desberdina aurkitzea daukagu. Nik nabarmenduko nituzke hauek. Jarritako jarduera baliabideen eraginkortasuna ikasleen aztarna aztertzen ezagutu dezakegu. Bai? Aztertu dezakegu ikaslek gehien edo gutxien erabiltzen dituzten baliabide edo jarduera. Baita ere, zenbat denbora pasatzen duten baliabide jarduera bakoitzen. Aztertu dezakegu ikasle bakoitzak sakontze edukia lantzeko zenbat aldiz ikusi duen eduki hori. Horrek erritmo desberdinei buruz informazioa emango digu. Datu hauen arabera, erabakiak har ditzakegu eta bai errari bai erreportu baliabide edo jarduerak hobetzen lagunduko digu informazio honek. Beste aldetikan, lan unitate guztietan oinarrizko ezagutza neurtzeko galdetegi bat dago, non sakontzi edukietara pasa baino lehenago 7 bat atera behar da gutxienez. Ezagutza aurreratuaren galdetegian konfigurazioen bitartez mugatu egiten dugu zeintzuk ahal duten jarduera egin.
Aurrerago doazen ikasleak ere erritmo baxuago ikasleen laguntzaile izateko aukera daukate. Berdinen arteko ikaskuntza oso motibagarria da ikasleentzat eta ikaskuntza prozesuan oso eraginkorra. Eta, hirugarren bidalketa honen azalpenak bukatutzat ematen ditugu. Mila esker, hurrengoan.